ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota gurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Haha! Kaixo, Oizmendi Telebistako ikusentzule guztioi hemen gaituzue, nola Cyborg Clip saio berri honetan, zorionak saltzan gabiltzan honetan, gaur gainera Bermeoko azoka batetara etorri gara eta Bermeoko kaleetan zehar izango gaituzue. Nola eta nun eta noiz ikusi ahal izango duzuen gure saioa? Bakizue beti bezala Oizmendi Telebistan, Euskaltel bidez edo TDT bidez hartu ahal izango gaituzue. Edota sare sozialetan nola ez, Vimeo bidez edota Facebook bidez. Zein ordutan, goizeko 8:00 bederatziretara, eguerdian ere 12:00 ordu batetara, arratzaldeko 4:00 5:00 edota zein prime timean 8:00 bederatziretara. Zorionak saltzeatuko ditugu eta zure telebistan hortxe bai, zorion agurrak bidaltzeko aukera zoragarria izango duzue. Ea zer dinozkuen Bermioko jente alai eta jatorrak. Aupa, zer moduz, baina, bueno, zer moduz haude. Ai. Alkatxofa jaten hasi zaigu, Ai, itxa, ai, espuma, esponja. Ai, ama, baina zer egin behar dugu orain? Alkatxofa, uste zuen alkatxofa zala. Andrea, que nos ha comido la alcachofa. Venga, a ver, bai, responsabilidad civil. Zer uste duzu? Wow. Ai, zer uste duzu ekarriko dizula olentzerok oraingoan. Ai, erlea ere hemen daukagu. Bueno, jarrai dezagun. Bai, tori. Bueno, goazen. Ea, norbait, kaixo? Eixo, torri. Kaixo, zer moduz, ondo? Bai, ondo. Bermeora etorrita alkatxofa gabe gelitu gara. ¿Qué le ha pasado al alcachofa? Se la ha comido ¿El perro se la ha comido? El perro se la ha jamado. Vaya, ¿no ves eso? Mira, eso por ponerle el alcachofa al perro. ¿A quién se le ocurre? Ponle a este a ver lo que le hace. A ver. Lucas. Chuchín. Este se la termina de comer. Bueno, eta ya que hemen gauden galderatxo batea. Zer uste duzu olentzero ekarriko duzulo aurton? Zer ekarriko dizu? ¿Qué te va a traer olentzero? ¿A estas alturas a mí? Sí, claro. Pues no sé. Igual me trae un saco de carbón. ¿De cemento no? No, de cemento. De cemento ya me ha traído el de Urresti el otro día. El de cemento. Este es un crack, ¿eh? Este va a ser diputado general. Ese le va a quitar el puesto al del cupón. Al de la primitiva, sí. ¿El de abajo? El de la primitiva. Es un crack aquel. Aquel es la leche. Bueno, con todo, ¿te parece genial? Uste duzu norbait zoriontzeko aukera daukazu? Norbait zoriondu, seme alabak, para felicitar a alguien, no sé? Bueno, pues mira, para felicitar a todas las mujeres que están trabajando en este momento y en especial a la mía. Fíjate, genial. Mira, nunca nos habían dicho, ¿eh? Sí. Para todo el que está trabajando en estos momentos y en especial para mi mujer. Pues muchísimas gracias. Su nombre, zelan da zure izena? José, pero aquí me conocen por Pepe. Bueno, Pepe. Oye, Pepe de Bermeo. Pepe de Bermeo le felicita a Andrea Guztientzako zorion agurrak ematen dituzte Pepe de Bermeotik. Y a la de la cámara también. Eta kamerarentzako bai. Kamerarentzako bai. Bai, Laura. Bueno, eskerrik asko, Jose. Pepe, Jose Pepe. Bueno, besterik gabe, Jose edo Pepek Bermeo eta Bizkai guztiko emakumei, eske, claro, gelitu gara alkatxofa gabe, a ber zer egiten dugun orain, ene bada zuzendariek zer esango diate gaur. Peperen partez emakume guztientzako eta emakume langile guztientzako, Cyborgen abestia, biografia.
Hogeigarren hamarkadan jaio izan nintzan ni Bilbo hiri handian. Orduroztik Gernika-Lumon bizi izan naiz orain, jende artean alai. DBH San Fineta gero institutora, handik laboralean markinan ikastera. Unga, segidan lan egitera. Lan zenbaitzutan ibili ondoren eta gero, telebista munduan murgildu nintzan gero. Unga, hazen nolako ospea. Txiruliruleleo, zatoz dantzara, txiruliruleleo, etorria besten txiruliruleleo, zaiborran disko festara. Txiruliruleleo, zatoz dantzara, txiruliruleleo, etorria besten txiruliruleleo, zaiborran disko festara. Unga. Belizan nintzan erromeri talde bat ikusten da, hurbildu zitzaidan. Taldearen manaierra eta komentatu zitan, ea nahi nuen ba. Bizkaitik Gipuzkoatik Arabatik ibili, plazatik plazara jendea alaitzen eta unga, trailer estena tokiarekin. Gaur egun 10 urte pasatu eta gero, disko festetan DVD bat oparitzen dut. Unga, ume guztientzako. Txiruliruleleo, zatoz dantzara, txiruliruleleo, etorria besten txiruliruleleo, zaiborren disko festara. Txiruliruleleo, zatoz dantzara, txiruliruleleo, etorria besten txiruliruleleo, zaiborren disko festara. Txiruliruleleo, zatoz dantzara, txiruliruleleo, etorria besten txiruliruleleo, zaiborren disko festara. Txiruliruleleo, zatoz dantzara, txiruliruleleo, etorria besten txiruliruleleo, zaiborren disko festara. Txiruliruleleo, zatoz dantzara, txiruliruleleo, etorria besten txiruliruleleo, zaiborren disko festara. Txiruliruleleo, zatoz dantzara, txiruliruleleo, etorria besten txiruliruleleo, zaiborren disko festara. Zora. El perro me recuerda a lo de Ana Obregón, el hijo. ¿No sabes cómo mordía los micrófonos? Bueno, arrazoia duzu. Este mucho morder no puede, ¿eh? Este... Cuando se cabrea puede contigo y con 13 como tú. Benetan, zelan deitzen da, ¿cómo se llama? Moch. Motz, ia, torri, motzu! Torri. Beldurra dako. Andrea, kalderatxo baten bitxut. Zuri izena zin, je? No te tienes... Yo te voy traducido, bai. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo se llama usted? Yo, María de los Ángeles Pérez Rodríguez, de Mundaca y Pedernales, los apellidos. No bada, galdera bat. ¿Y qué crees que te van a traer los lancheros? Yo les voy a traer a ellos, fíjate, todos los kilos que quieran. Bueno, y para felicitar a alguien, Oizmendi telebista, gure telebistan. A vosotros dos os felicito. Guri bioi, ala, esker mila. Bitu, Joselu Anaiak paso doblea. Tienes que decir, ole, Joselu Anaiak paso doblea. Joselo Anaya, paso doblea. Hey, Joselu Anaiak paso doblea. Abestia, guretzako, ni neu, Zaibor eta Laura anatzekaldean dagoen arentzako. Ia txakurre, tranquil gozo.
gure zana zula eta ez uste egingo dudanik negar. Gure maitasunaren zuak ere egunen baten amaiera behar. Betikoa gure zana zula eta ez uste egingo dudanik negar. Egia da mina egin nauzula, zure gozotasuna orain utzi behar. Baina mundu honetan maitasuna, izan badut laguna, jarraitu zutagar. Zu baino lehen izan nituen maite mina, oraindik ez ditu bihotzean azto. Azkenago eskaintzan dire klabe bina, zuk ere ningandik ez dituzu hartu. Betikoa gure zana zula eta ez uste egingo dudanik negar. Gure maitasunaren zuak ere egunen baten amaiera behar. Betikoa gure zana zula eta ez uste egingo dudanik negar. Egia da mina egin nauzuna, zure gozotasuna orain utzi behar. Baina mundu honetan maitasuna, izan badut laguna, jarraitu zutagar. Zu baino lehen izan nituen maite mina, oraindik ez ditu bihotzean azto. Azkenago eskaintzan dire klabe binak, zuk ere mingatik ez dituzu hartu. Zu baino lehen izan nituen maite mina, oraindik ez ditu bihotzean azto. Azkenago eskaintzan dire klabe binak, zuk ere mingatik ez dituzu hartu. Señora, Andrie, zuk uste duzu txakurren eguna gaur dela? Es de aquí, Euskeraz, es de aquí, claro. ¿Crees que hoy es el Día de los Perros, no? Eso me ha dicho la amiga. Si estáis grabando a los perros, pues hoy será el día de los perros. Mira lo que nos acaban de hacer uno de ellos. ¡Os la ha mordido la esponja! La esponja no, la alcachofa, señora. ¿Cómo se llama usted? No la da su vicena. Yo Vittori me llamo. Victorio, y una pregunta. ¿A quién le felicitarías aquí en Oizmendi Televista? Aquí en nuestra televisión de Urdaibai. ¿A quién le felicitarías? ¿Nori zorionduko zieni o qué? Pues yo no sé, a todos igual. A todos, pero ¿no tienes algún ahijao o alguna...? No. Ah, y de mi familia. Claro. ¿Quién cumple los años? No cumple hoy, hasta el 19 de diciembre mi marido, Bueno, pues el 19 de diciembre para su marido, de parte de Vittori. Vittori, tienes que decirle: marido, Trabuco, la rosa colorés. Marido, Trabuco, la rosa... Colorés, oh yeah, la rosa colorés, abestiarekin goazela bai. Maripiliren partez bere gizona edo senarrarentzako Trabuco, la rosa colorés. La rosa kolorez jantzia beti dezirria zure espainetan. Agertu zure xarman fina polita tarina besarkatzean. Makurtu zure aurpegi ederra lotxati xamarra muxu ematean. Eskaintzen didazu batera biojo lastera nik kantatzean. La rosa colores jantzia, la rosa colores jantzia. Zuzera neretzat bizia, zuzera argia zer urdinean. La rosa colores jantzia, la rosa colores jantzia. Zuzera nere beste erdia, hauseta egia geure artean.
Zure begie berriunak dira gaur izdunak kantu honetan. Nahi ditut preso eramateko neureak izateko ni bihotzean. Sakonki maite zaitu neska aldatzerik ez da inolaz ere. Eskaintzen dizudan musuak besarkada estua zuretzat dire. La rosa colores jantzia, la rosa colores jantzia. Zuzera neretzat bizia, zuzera argia zer urdinean. La rosa colores jantzia, la rosa colores jantzia. Zuzera nere besterdia, hauseta egia geure artean. La rosa colores jantzia, la rosa colores jantzia. Zuzera neretzat bizia, zuzera argia zer urdinean. La rosa colores jantzia, la rosa colores jantzia. Zuzera nere besterdia, hauseta egia geure artean. Galderatzu eta Andratxue, badakizu zeinen egan Loiolan jai abestie? Bai. Eta zuri izena zein jeba? Mari Jose. Mari Jose, nor zorionduko zenioke egan Loiolan jai abestiarekin? Nire semiek. Zure semiek, nortzu dire, edo zelan deitzen dire? Borja eta Xavier. Borja eta Xavier. Bueno, eta galderatzu bet, olentzerok zeuz errekarko txongoan, edo ona izin zara, txarra izin zara? Hombre, ona, beti, nola ez. Ja, bueno, eskerrik asko. Mari Jose! Oizmendi, hemen! Esan, Borja eta Xavi, Loiolan jai. Bai. Loiolan, jai. Ai, Loiolan jai. Batian Loiolan, erromeria zan, antxen ikusi nuen, eskatxa bat plazan, txoria baino ere, harinago dantzan, urasen bai polita, hain politi bazan. Esan nion desio, senti nuen gizan, harekin izketa bat, nahi nuela izan. Erantzun zidan ezik, atsegin arnezan, adituko zidala, zerrai nion esan. Koloriak korritu, arazi zizkidan, kontatuko dizuet, guztia segitan, zer esan nion eta nola erantzun zidan, nama polita zera, polita guztiz
zai, baina alere zaude, oraindik ezkongaitezen biok, esan zadazu bai, ni zurekin ezkondu, ni zurekin jai, behin batian Loiolan, erromeria zan, antxen ikusi nuen, eskatxaba plazan, txoria baino ere, harinago dantzan, urase mai polita, hain politik bazan. El celo. Eso reitxik. Oye, ya que... Venga ba, ala ba. Hau datorren martitzen urtengo de, boitxora. Zer? Ene bada gizona, zer modu zuri izena? Javier, Gurre momide, galderatzu betia. Zorizunak botateko, non hori badekotzazuz? eskolarri guztiz ere. Noreri? Eskolarri danari. Dan hori ba? Danak. Dana, ai, Andrie, zorizonak gizonan partez zorionak, Torri, es que no llegamos, el presupuesto pa'l cable. Zure izena? Soraya. Zure izena? Javier, bueno, tokailo da, Javier, Soraya erentzako zorizonak, ezta? Bardin. Jokaldi taldearen mozutsuek abestize beranentzat eta Euskal Herri guztizentzako. Ondo deritzuzu? Bueno ba, Javierren partez, jokaldi taldea mozutsuen abestile. Zenbat aldiz zuk esan zenidan, bihar bertan emango dizu. Iristen zitzaigun gure eguna, ta esandako astu zitzaizun. Biharko egun hori gaur data, dotore hurbildu nahiazu. Zure ezpain sendota gizunak, nereak agurtuko ditu. Emaidazu musu bat, bihotzeko musutxu bat. Gorri margozteko, bihotzeko zua. Emaidazu musu bat, bihotzeko musutxu bat. Bihotzez maitia, ta goxua. Egunak txuan eta etorri, musu hori ezen iristen. Bihotza nuen tristea, maitia iritsiko mentzen. Maitasunak ez dauka biderik, malkoek badute itoiten. Gure eguna iritsi artean, esperantza eta oroimen. Emaidazu musua, bihotzeko musutxua. Gorri margozteko, bihotzeko zua. Emaidazu musua, bihotzeko musutxua. Bihotzez maitia, ta goxua. Bueno, eta Javierrek zorionak bidali eta gero, zure izena? Tu nombre? Soraya. Soraya, alguien para felicitar norbait zoriontzeko?
Al mismo. Al mismo. Es que no te vayas. Bueno, berdineri, Javiri, Zorionak, ¿te parece bien que le pongamos Gozategiren EH Korrika, Euskal Herria Korrikan? Perfecto. Bai, bueno, oye, una preguntita. Bueno, has hecho, aparte de las compras que has hecho y tal, no voy a chafardear, pero ¿qué crees que te va a traer esta vez Olentzero? Hombre, espero que muchas cosas, que soy buena. Tú pídele una alcachofa para nosotros que se nos ha comido el perro. Muchas alcachofas, ¿no? Para vosotros, entonces. Es que ricasco. Quedarte. Es que ricasco, va, Gerarte, vimos. Bai. Es que ricasco. Ahí se la acusé y gozoa, ¿eh? Qué bien hueles, ¿no? Bai. Y guapísima, además, ¿eh? Bueno, esan bezala, Javirentzako bere partez, Gozategiren Euskal Herria Korrikan abestia jarriko diogu. Euskal Herria korrika. Euskal Otxeta hitzen babesleku jator, txori ezin zen eta izan ginen sator, izkutua usteko garaia badator, izkutua usteko garaia badator. Izkiak izkututik abatoz argira, gabian kaluzekin korrika hasi da, oñatin pasada gira eta gira, ere edatu zaigu Euskal Herrira. Euskal Herria korrika. Bat, biru, lau, bost, sei, zortzi, bederatzi, hamar. Euskal Herria korrika. Biru, lau, bost, sei, zortzi, bederatzi, hamar. Euskal Herria korrika. Senak agindu zigun zenari eustea, baina izkutatzea ez alda tristea. Nahi badegu